gara. Nik Wilber nahi. Hau Paseo Osoko etxea da. Lander Gamero. Eta nerea berri bat kontatuko dizuegu. Azalaren Eroski izeneko irakurriko berriro laburtu dugu zuei eta ikasleei kontatzeko. Bere izenburua aurren izentasuna. Guztia arazpa hona hemen garrantzitsuena. Egokia da atxikimendua hartzea lagungarria berta daitekelako haurren eta gazteen artean pisu berriak sortzen dituen arazoari aurre hartzeko. Azken ekimena pauskode berrituta izan da. Adin gabe bizitzetako kaparen eta adien publizitatea arautza da. Horren helburua eta Espainiako osatzea. Kodorrek arau batzuk ditu. 12 urtez azpiko neska-mutilek zuzentzen zaizkien mezuentzat. Nola landu, gauzatu eta eratu behar diren esaten du. Pauskodea sinatu zuten lau estrategiaren barrenean. Nutrizioa, ariketa fisikoa eta gizentasunaren prebentzioa sustatzeko estrategia da. Pauskodaren arau etikoa. Inoiz ez dio etekinik aterako gurasoen bat edo irakasleak. Ez dituzte sustatu edo aurkeztu behar osasungarriak ez diren elikagaiak. Produktuak bera ez dute aurkeztu behar eguneko 3 etorrietan. Ez dute pentsioetsi behar bizi ohitura osasungarrien garrantzia. Eta hau guztia izan da.